Kaixo guztioi, gaur ikusiko dituzue jolas alternatiboko bideo batzuk. Hauek dira, malebareak, makiltxinoak eta taldekoak, kokbol, artxikirola eta ultimate. Espero dugu zuen gustokoak izatea. Agertzen diren lehen lodeak, zeruak urdinak bilakatzean. Udako gauetan lotaratzea, izarrak itzaltzen direnean, argiak somatzen hasten denean, urrunean. Ostoak erortzen begiratzea, igande euritsuak udazkenean, leioan jarrita gela barruan. Gogoko dute lurrak neguan, erakin dakarren lasaitasuna, denborak gelditu balitz bezala. Eta zo, beti pentsatzen zaio, ostoen erotzean, loretan, benetan, izarren ditzatzean, euritan tabakoitzean, benetan. Zeresanen bat bilatzen bada, egiak itxitan onaietan da, egunak emango nituzke ala, haizeak kantatzen duen